Agnes Barda 1928 urtean jaio zen, Brusela ondoko Ixelles herrian, Flandrian. Bigarren Mundu Gerraren eraginez, familiarekin Frantziako hegoaldera joan zen bizitzera 1940 urtean. Seten herrian eta Parisen igaro zuen nerabezaroa eta gaztetatik bizi da Frantziako hiriburuan. 1948an argazkilari bihurtu zen Barda eta ondoren antzerkian aritu zen Théâtre National Populairean. 1950ko hamarkadan, bidaietan ezagututako pertsonaien erretratuekin aurreneko erakusketak jarri zituen. Zinema munduan prestakuntza gutxirekin murgildu zen, Cine Tamaris taldea sortu eta La Pinte Courtre filma ekoitzi zuen 1955ean. Los Angeles hirian hainbat urte egin zituen bestetik, eta han filmatu zituen Lions, Love and Lies, Black Panthers, Moors eta dokumentur lanak. Nouvelle Vagueko zinemagile, haren ibilbidean film esanguratsuenetako batzuk dira Cléo de Saint-Cassette, Le Bonheur, Jacot de Nantes, eta Le Glaner eta La Glanez. 2008an, L'Esplage d'Agnes autorretratu film poetikoa egin zuen eta dokumental honenaren César saria jaso zuen. 2010an, Agnes de la Barda proiektuari ekin zion, hainbat herrialdetako artista garaikiderekin elkarlanean. Bere azkeneko filma Visage Village da. Aurten Cannesko zinema jaialdian aurkeztu zuen lehiaketaz kanpo eta Donostiako zinemaldian ikusteko aukera izango da. Gero eta esparru gehiagotan ari dira aitortzen Bardaren ibilbidearen garrantzia. Azaroan adibidez, Hollywoodeko Akademiak Oscar sari berezia emango dio haren ibilbide osoaren aitorpen gisa.